Euskaraldiaren harira, Bagera elkarteak mintzodromo berezia antolatu du gaurkoan Santelmo Museoan. Irutxuloko hitzatik etorri gara galdetzera obiziei eta belarri prestei Euskaraldiari buruz. Gaurkoan, zergaitik zaudezu hemen mintzodromoan? Bueno, Euskaltegian nago eta asko gehiago hitz egin nahi dut jende berriarekin, orduan etorri naiz, hemen nago. Nire begarrena mintzodromoko bada, euskaraz hitz egiteko eta ikatzeko. Gaurkoan euskarako egonaldea beruz hitz egiten dugu eta hori. Bueno, ni irakaslea naiz eta taldearekin etorri naiz, oso pozik etortzen gara, jende oso gustora etortzen da, hitz egiten du eta gure egunerokotasunetik ateratzen gara. Eta hori oso garrantzitsua da, nik uste dut ikasleentzat euskara bizitzeko euskaltegitik eta lau pareta horietatik kanpo. Gaurkoa da lehenengo mintzo modra. Bai, oso pozik nago hementxe egotea. Euskara uste dut euskara lantzea oso garrantzitsua dela. Betidanik hizkuntzak asko gustatzen zitzaizkit eta bueno, etorri zaitez. Aho bizi edo belarri prest gaurkoan, zergatik? Belarri prest. Lotxandia daukat hitz egiteko, orduan nahiago dut entzuteko nahiago dut. Biak. Eta zergatik biak? Inguruaren arabera, badago aukera batzuk hau bizi izatea eta beste aukerak belarri prest hobeto. Hau bizi, gaurkoan. Berez, Bagerak antolatzen dituen mintzodromota eta parte hartzen dut, bide lagun moduan. Belarri prest, iruditzen zaidalako errezagoa dela, jendeak kuler dezan prest gaudela eta nahi dugula guri hitz egitea. Aurten hau bizi daukat, saiatzen ari naiz eta nire inguruan bizitzan maiz euskeraz hitz egiten dut. Barkatu nire akatsagatik, baina pixka bat urduni nago, baina beti pozik eta beti aurrera. Zein da zure konpromisoa Euskaraldiarekiko? Nire konpromisoa, mintzalagun talde batekin nabil, baitare astean behin eta elkartzen gea, eta lortu nahi nuke, beraiek ere, bere inguruan, famili tarteko egin eta euskara erabiltzea. Ni orain leku guztietan saiatzen naiz euskara erabiltzen, lantegian, gero ambulategian, baita ere, kalean, dendetan, Lehenengo hitza euskeraz egiten jarraitzea. Ze batzutan zaila izaten da. Batez ere ezagutzen dugun jendearekin, hemen hitz egin dugun bezala, ez da? Emozioak azalaratzen digulako euskarak askotan. Hizkuntza ikasten ari dira ikasleak, esfortzua egiten dute egunero, eta guk euskaldun zarrok eskertu beharko genuke beraien alegina. Gure hizkuntza salbatuko da beraiengatik. Euskaraldian beste ekintzetan parte hartuko duzu? Espero dut, ekintzak batzuk egitea gustatuko litzaidake, bai. Partzu hartu dezaket, bai.